Familia enpresen jarraikortasuna. Enpresen jarraikortasuna eta euskal lege berria. Karen enpresarien elkartea, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Kaizenterren lankidetzaren bitartez, familia enpresen oinordeta eta jarraikortasuna inguratzen dituzten lege, zailtasun eta aukera ezberdinak jorratuko den proiektu bat burutzen ari gara. Ondoren, politika publikoen proposamenak egin ahal izateko. Gaur egun, familia enpresek, unipertsonal eta komertzion erronka nagusienetariko bat, biziraupen krisiarena da. Hau da, enpresaren jabeak, enpresari oinordetan manio dionean, agertzen diren arazo eta zailtasunei aurre egitea. Gipuzkoako industria zarearen ezaugarria kontutan hartuta, batez ere mikroenpresa eta enpresa txikiekin osaturik, erronka honi aurre egiteko bideratuta duen politika publikoak garrantzia handikoak dira. Gaur egungo krisi ekonomikoaren egoeran, enpresa buru batzuk arrazoi pertsonalak eta ekonomikoak medio direlari, bere enpresari oinordetza eta jarraikortasuna emateari usteak garrantzia eta ondorio larriak izan ditzake lurraldearen ekonomian. Enpresari jarraikortasuna eman izateko hainbat zailtasun daude, azken batean hauek erronka bihurtuz. Hau da, enpresaren burua edo jabea hiltzerakoan edo enpresarekin jarraitu nahi ez duenean, ondorengo aukerak dauzka bere enpresak jarraikortasuna izan dezan. Bere familiartekoen batek bitartezko jarraikortasuna izatea, hau da, semea, emaztea adibidez, bere enpresaren titulartasuna beste enpresa edo beste enpresa bateko buruaren bidezkoa, enpresa barneko zuzendari ezberdinen arteko salmenta edo ustearen bidezko jarraikortasuna, eta azkenik, enpresaren aktibitatea langilean eskustea, hau da, kooperatiba bat burutuz langileek adibidez. Azko urtean proposatu izan dira neurri konkretuak enpresan jarraikortasuna bultzatzeko, baina seguruenik beharrezkoa izango da arazo orokortasun planteatzea eta ikertzea. Beste herrialde batzuetan, modu ezberdinetako neurriak ezarri izan dira, batez ere fiskalak eta finantzazkoak, enpresen titularitatea langileen esku usteko bultzatu nahi. Egia da, irtenbide hau, kasu askotan interes handikoa izan daiteke. Baina, kasu honetan, mikroenpresa, enpresa txiki eta ertainen jarraikortasuna bideratzeko eta bermatzeko beste irtenbide batzuk bultzatzea eta hauen inguruko politikak aurrera ateratzea beharrezkoa eta interesgarria iruditzen zaigu. Duela gutxi, indarran sartu zen 5/2015 ekainak 25eko Euskal Lege Zibilak eta oinordetzaren inguruko Europar araudiak legegintzarloan aldaketa esanguratsuak ezarri ditu. Honekin batera, efektu praktiko garrantzitsuak dakartza familia enpresen oinordetza burutu eta planifikatu ahal izateko. Hain zuzen ere, familia enpresen jarraikortasunaren plangintza, enpresa buruarentzat burua uste nagusienetariko bat da. Gainera, jarraikortasuna familian arazoak sortu gabe bermatzea zaila da. Hau da, erronka bezala definitu dezakegu. Beraz, familia enpresen oinordetza eta jarraikortasuna inguratzen dituzten lege, araudi eta jarraikortasuna topatzen eta mugatzen dituzten faktoren inguruan jorratzen jarraituko dugu.